2025ko Playback txapelketa abian da. Irailaren 15ean izango da Playback lehiaketa hau astelehenean arratsaldeko 7etan Lamerako eszenatokian. Bermeoko udalaren arabera, txapelketan izena emateko epea irailaren 2tik 11 arte izango da Bermeoko gizarte eta kultura etxean. Adiraso dabenaren arabera, partaideak 3 multzotan bananduko dira. Umeak alde batetik, 14 urtera arte, nahastutako taldea bestetik eta nagusiak 3. Gainera, ez dabe partaide kopururik mugatuko. Parte hartzek, zenbait arau bete beharko dituztela iragarri dabe Bermeoko udaletik, irailaren 2tik 11 esan bezala gizarte eta kultura etxean izena eman alda eta horretarako horria bete beharko dala ziurtatu dabe udaletik bertatik. Abestiaren izena eta taldekideen izena jarri beharko dirala esan dabe. Abestia pendrive baten barruan ekarri beharko dala gaineratu dabe eta pendrive hori egunean bertan bueltako dala esan dabe. Abesti bardina ezin dala errepikatu adirazi dabe eta hori jasotzekotan izena emon daben lehenak lehentasuna izango dauela aitatu dabe. Abesti iraingarriak ez dirala onartuko ziurtatu dabe, baita euskarazko abestiei puntu gehiago emango deutxela esan be, baina hori bai, udalak adirazo dau abestiak kantau behar dirala puntuagarriak izateko. Amaitzeko, partaide guztiak arratsaldeko 6etan alkartuko dirala baiestatu dabe eta euri asko eginez gero, irailaren 19 pasauko litzatekela zehaztu dabe.